Vale, listo. Iepala, hemen horbait. A ber, zer dun? Ai, lagunak. Asteburuako planak. Batek hemen esateu, bioterra, ona. Hau fikoan egongo da. Baldakizu esertan bioterra. Ikusiko zue, lurrai helduta bizi nahi bazue, segai interesgarria. Orain txetorriko dira gonbidatuak, eta astebururako plan ezin hobea. Kaixo lagunak, eguerdion, eta hau Pamaialen, eta hau Paleire, zer modu zaudete? Osondo. Osondo? Bikain. Bikain zuek hemen egon da. Bueno, badakit bioterrako antolatzaileako zerteate zehazki bioterrakon. Zeiten dezue bertan? Bioterra antolatzen dugu, bioterrako lantaldekoak erabiok, eta astebuka honetan izango dezute ekitaldi hau, eta gonbidatzen zaituztegu bertara etortzera. Goxatzea eta ikastea asko, ez da? Bioterra, asteburu honetan, larunbata igandia bi egunetan, noiz da zehazki? Ekainak 6-8, ostirala larunbata eta igandea. Bikain. Eta esango bagenu bioterra dela azoka ekologiko bat, pizkat motxkeatuko gineak ez da? Bai, egia esan bai, ze hori baino asko gehiago bada ere. Hori izango zen definizio labur bat. Biltzetan esateko, ez da? Baina azkenean guk jendearen esku jartzen duguna da, elkar puntu bat, jendeak nekazaritza eta elikagai ekologikoen inguruan ikasteko, baina baita ere energia berriztagarriak, bioeraikuntza, kosmetika eta beste hainbat gaien inguruan ikasteko, baina batez ere azoka ekologikoa. Ze ona. Bueno, eta zukalden, zemuz, badaki zukalde tailerrak ere ongo diela, zuek zukalden zemuz moldatzen zeate, Ondo. Danetatik ezin hobe. Bueno, ingo deuna da, ondo pasa, eundoko entxalada dilista eta gauza mordo batekin presatuko deu, eta ingo deuna da, asko ikasi. Adi lagunak, lurra heldu behar gata. Bueno, bikote eta lagunat, garatuko zuet pausuz, nondik noebilko gehan, errezeta hoiteko garaen. Ikusten dezuen bezala, osagai asko daude, vitamina asko harrapatuko ditugulako, baino erreze izango elaborazioa. Hemen, inbiar deuna da, gaina dilistak egosita azkau, batata hemen dakau, batata bain behar deula erdibitu, egosi, gero ingo dugu, atera, laukitxotan egin, salteatuko deu, eta hori gehituko deu entxaladara. Baina gainuntzeko gauzak, salteatzen deunean bai, ziazer bat pusketetan botako ditugu, lau buelta eman, eta gainuntzeko guztia, gordinikan jungo da entxalada. Zergatikan, dilistak egosita dazkau, olibak ja enkurtiuta daude, intxaurrak igual pixka zigortuko ditugu, komino pixkate bai botako dio geho batata salteatzen deun momentuan, baita ere bertara botako deu tipulina, baita ere endibiatxoa botako ditugu, feta gazta, tomate pusketak eta zagarra. Dena nastuko deu, eskaia dakau hemen ere bai, eta hori eharrango zan olaxe, baino aberaztuko deu beste bi ospinetakokin. Hemen dakau ziapia, dakau limoia, menta eta baratzuria txikituko deu, ziapeakin naztu, limoian zuku pixkat, menta horri txikituta, eta hori gero gainetik botako deu. Eta hori gutxi balitz, baita ere jogurrakin ingo deu, beste aliñotxo bat. Hemen pistatxo dazkau, gorrituko ditugu lapikuan kurruskari doteko, gero labanakin pixkat txikitu, albertxiko lehorraueke bai txikituko ditugu, oreganokin da jogurrakin dena naztu, baita ere botako ditugu laranjan mamila pusketetan, eta birrindura pixkate bai raiatuta. Eta hori ere bai, entxalan gainetik botako dugu. Ados? Tope. Toma ya, bertxua botata lanian jarri behar geha, bale? Bueno, nik hemen ningotena da, bai batata egosten jarri, eta geho frutu lehorraz txigortzen jungo naiz. Bestalde bihar deuna da, bitako batek hauetako txiki iten jun behar du, laukitxotan, bale? Eta beste alde batetik emendikan beharko ditugu, bi ale baratzurire bai, zurituta eta lauki txikitan inda, bale? Eta txirrek itxarraka jungo geha danakin. Hemen arteako etena da lapiku bat, batata egosten juteko, bale? Eta beste alde frutu lehorrak pixkat tostatzen jungo naiz. Hemen batzuk,
eta hemen beste batzuk. Eta aldi berian mingaine eman berdeu, Bai. Kontatzen egon beharria, bale? Bueno, bikote. Kontatu, zenbogarren edizioa da, ja, Bioterrana? Ba, urten izango da, 22. edizioa. 22, Bai, eta Leire eta Biok urte batzuk ja daramatza eskagu. Ia hasieratik zaudete, hasieratik ez? Ia hasieratik bai. Gaztegiak zeateko gara guaintala 22 urtetik egoteko horrez, Beroni baina, bai. Bueno, nik daramatzaz ja 17 urte antolatzen Bioterra, eta zuk Leire... Bai, gutxigonik 5 urteo bai Bioterraren... Bilon arten 22. Hori bai. Baina zeitu askarra bartu, Vale. Bueno, eta esan dizun bezala, zuek antolatzen zaudete, baina zein da zehazki zuen eginko izuna bertan? Ba, guk azkenean ekitaldia osoa eramaten dugu. Osea, alde batetik pentsa Bioterra bezalako ekitalde batek hartzen ditula Fikobako 3 pabioiak. Orduan, bertan biltzen ditugu 140 erakusketari inguru. Daude sektore ezberdinak, azkenean Bioterran inguru giroa, iraunkortasunak, osasunak, eta ez osasuna bakarrik pertsonena, baitzik eta planetaren... Orduan, elikagai ekologikoak oso garrantzizkoak dira, eta horrekin hasi izan Bioterra, eta egun ditugu adibidez kosmetika ekologikoa, moda jasangarria, gero iraunkortasunarekin zerikusia daukaten enpresak, edo ez dakite fotovoltaikoa edo jarri aldizutena, energia berriztagarriekin daukaten enpresak baita ere. Orduan, danetik dago, eta horretaz gain, antolatzen dugu baita ere hitzaldi eta tailer programa bat. Orduan, bertan, xokukina daukagu. Adibidez, edo beste hitzaldi batzuk ekartze ditugu ere bai profesionalak gehiago erakusteko. Orduan, hori dena guk egiten dugu. Ona. Bakazue nahiko lan ez da? Bai. Bueno, nik pentsatzen ere 22 urte hauetan evoluzio bat egongo zala, ez da? Bai. Goendala 22 urte ere bai gai hauek pixkat berriak bezala zian, komila tartian, ez da? Ez dakit 3 aretoak betetzen zian hasieratik, jungo zan hau indarra hartzen, ez da? Hori da, hasieran garrantzizkoena elikadura zan, horrekin hasi ginen, eta egia zan Bioterra eta sektorea elkarrekin hasten joan dira. Osea, gaur egun ja badakigu zer dan produktu ekologiko bat, edo badakigu nola bereiztu, ez? Zire nengo hori esplikatu, inbidazan da jendia, ez da? Hori da, bai. Batez ere, zein zen ezberdintasuna, produktu ekologiko eta natural baten artekoa. Baina, bueno, nik uste dut hori barrera hori ja pasatu degula. Batez bada konturatu, zer da? Azkenean kimikoik ez dela erabiltzen, hori garrantzitsuenetakoa, ez da? Bai, prozesu bat osoa dagona, eta hor badago ja zertifikazio bat, eta horrek esan nahi du, ez dakit adibidez produktu horrek ez ditula kimikoak izan, edo modu ekologiko edo jasangarri baten egin dela. Gaur egun guain hori esan dezuna, bigarren hori, asko iten dana, leheno pentsatzen zan, bakarkan zerbait ez badak kimikoik ja ekologikoa dela. Baina gaur egun ebai jasangarritasunei indarrazko matezaio, ez da? Baka kimikoik ez eukitzea, baina treskantza bat izatea, ez dakit, bai olurrantzat o animalintzat, ez dakit zenentzat, ez da? Ingurumena eta biodibertsitatea ere kontuan ditu bere kriterioen artean, eta garrantzizkoa da planetaren osasunerako ere. Eta hori sasoikoa izatea, eta bertakoa balin bada, oraindik eta hobeto. Hori nire baserri eta arrazkoi eta elkarrizketatu ditu bakizu historia da, eta batzu esaten betu ekologikoa, eta nizu, ekologikoa hau da, baserria, hemen azteria hemen bukatzen dut, hau dana hemen gelditzea. Eta gero gila da, zehatutan esaten zu, venga, amurreza bat, eta enbasatua, eta alemanetik etorri, eta zetu, hau ekologikoa, keskak sartzen dira batutan, ez da? Bai, horre kontu horiek ere bai izan behar dira. Eta gero bakoitzaren nagian erabakia, ez da, kontsumo erabaki hori, beti horrek ere garrantzi handia dauka, orduan, Maialenek esan duena, bertakoa eta ekologikoa, hori perfektoa da. Hori da, eta sasoikoa. Hori da. Eta sasoikoa, bai, zeratikan sasoian dago gainea. Merkio, goxuo, eta gorputzak behar du hori naturak ematen duran momentuan, ez da? Bai, alaxe da, bai. Bai. Eta gero ere bai ikusten detena bakazula sekzio bat, garrantzitsua iruditzen zaitena, plastikoen erabilera eta historia hori guztiak, ez da? Azkenean zenba gauza ekologiko daude, plastikoz bilduta, bestia inda, eta zaten mekatzen lamar, ez da? Horrei bueltat eman behar dio, ez da? Bueno, aigea ematen, pixkanaka, baina guandikan lan asko daka horretikan, ez da? Bai, hor, klaro, alde batetik dago... Bueno, eta Bioterran, klaro, ikusten da, badagola beste kontsumitzeko era bat, ez? Eta hor, bakoitzak hartu behar du ardura bat da, edo
goitik datorren beste zerbait da, baina, bueno, badakigu ikusten dugun moduan, guk ere gure aldetik jartzen badegu, askoz ere indartsuagoak izan gaitezkela eta gauzak aldatu daitezkela. Eta horren inguruan adibidez, Bibirsin plastiko pareja etorriko dira, beraiek duela urte batzuk liburu bat idatzi zuten erakusteko zeudela beste kontsumitzeko era batzuk edo ez ere plastikoa ez degula behar gaur egun, ez? Eza bada, adibidez, lentejak, ez? Poltsan erosi beharrean, granelean erosten baditugu, ekiditzen dugu plastiko bat eta horrelakoak. Eta beraiek 2023an pentsatu zuten, guazen ikustera ber nola dagoen gure kostaldea. Eta oinez, 17 hilabetez rekorritu zuten penintxula guztia eta ikusi zuten nola zeuden gure hondartzak eta hor egin zuten ikerketa bat plastikoak ikusteko. Ze plastikoak ez dianak eta ikusten ez dianak, ez da? Claro, hor mikroplastikoak beste gaia da. Osto batzuk batea eta gero txikitu eta bertan sartu ere bai. Ez diala deus esten egun batetik bestera. Orduan hor jarraitzen dute, badakigu ja mikroplastikoak guztian daukagula, jateko guztietan ia. Zaten duen, lenguan datu bat base honda entzun duna ez dakit esan egunean edo hastian, baina biletakotan ikearria iruditzen zait. Jaten genula tarjeta de kredito bat, ez dakit astero egunero, zuek datu hau beteko izuzu, baina bueno, bost egunetan izango du, batzuko bi egunetan da bestatu gaztetan dut. Baina tarjeta de kredito bat jaten dela, ai, ama. Eta bai uran, bai janaritan, bai leku guztitan jaten dula, eta mekatxe da mar, Bai, eta ez hori bakarri jaten degula, gorputzean jartzen degula, detergentiak eramaten dutena, edo batzutan arropak baita ere, esaten dugu, birziklatutako plastikoarekin egina dago, baina eske agian ez da gauza honena, horrek usten ditu igual zerbait, orduan, bueno, kompostu batzuk ez dakigunak eta biharko gunean etorriko zaizkigula arazoak. Hori da. Igual guain bada eskaula, baina ez dakigula zehazki hortik datozela. Hori da, disruptoreak izan daitezke. Hori adibidez, Mediterraneon esaten dute, ja saia dala, arrai bat topatzia, tripan ez dakala plastikoita. Bai, nik uste, ja mundu guztian. Bai, adibidez hemen kantabrikoa, moituo da, gehiago moitzen da, mainoan nola ere bareoan itxasua, eta ez da nien beste moitzen. Hori da. Justo horren inguruan ere, adibidez, Surraider egongo da azokan, eta beraiek horretan egiten dute lan, itxasoan, erreketetan, eta lakuetan, eta dauden hondakinak orokorrean asko plastikoskoak direnak, horren inguruan pixkate burua pizteko eta zer egin dezakegun lantzeko, eta baita ere... Inbiarra daula garbi dago, eta danon artean inbiar deula. Eta gero askotan esaten dugu, eta zergatik jartzeko dena plastikoan? Guk erosten deulako. Hori da. Ez alda ala. Bai. Ez badu erosten dilistak plastikon daudenak inorrek, ez ditu de gehiago jarriko. Hori da. Baina orduan kontsumentzaren bezala azkenian da... Baina oso eroso. Oso eroso, erosketa dana erosten deu. Igual kaletizoa zezera, hau erosiko eta okurritzen zaizu, eta beste poltsa bat hartu. Eta beste poltsa bat, odoiru. Gaur ez dut poltsarik ekan, eta horrela... Bueno, lagunak, hemen, lehen da biziko urratzak eman ditugu, ez da? Zukila illa butgatu ezu, gero ziapia botako jozu limoia, olio pixkat, eta hoi listo. Eta horre oso ondo zoaz, gero zango izu pizka txikiago iteketa, bale? Ez da okuido ikan. Buentxe, erreportaia ikusten gehatuko geha irurok hemen mosten. Ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo geha, gamifikara jungo geha, bertan daka baratza ekologikoak, gure lagunak gorkak, eta gaurkoan tipulinak eakutziko izkigu. Guazen bertara, eta guantxe gaude bueltan. Kaixo ekipo, Gorka Zabalnaz, gure ekoizpen ekologikoan, gorekon, gamisfikan, eta gaur tipulinak erakutsiko dizkizuet. Guazen! Tipulinak oso ezagunak dira, eta oso zabalduak Euskal Herri mailan, eta gaur gauza gehiago erakutsiko dizkizuet. Produktu zoragarri hauenak. Tipulina antzinatik erabiltzen da eta jatorria Asiarra dela usten da. Gaur egun tipulinak eta tipulak ia urte osoan landatzen ditugu. Baino lehortzeko eta urte osoan gordetzeko etxean, azarotik otsaila arte landatzen ditugu tipulak eta tipulinak.
batzuk freskoan saltzen ditugu eta beste batzuk lehortzeko eta urte osoan etxean eta erabiltzeko dira. Horretarako gure biltegietan gordetzen ditugu. Landare hauei asko gustatzen zaie esetasuna, simaurra eta lurra oso gozoa egotea. Batez be, olako gaixotasunak agertzen direzenean, sakabanatzen ditugu lerrotan hobeto aireztatzeko. Tipulina, tipula eta porroaren erdibidean dago. Ur asko dauka eta oso kaloria gutxi. Eta oso aberatsa da zuntzean, mineralatan eta vitaminatan. C vitaminan oso aberatsa da eta B6 vitamina ere badu, baino gutxiago. Jodo, potasioa eta burdina ere badu. Eta oso barazki diuretikoa da. Oso preziatua da gordinik eta entsaladatan jateko. Tipula baino finagoa da jateko eta gozoagoa. Erabilera asko dauzka. Bai, frijitzeko, egozitzeko, entsaladatan, sopak, saltzak, edo zertarako balio. Gorekoko produktu ekologikoak salmenta zuzenen bidez egiten dugu, eta bai, gure lurreko merkatuan zapatutan Bilbon, eta gure ekoizpenean egiten dugu salmenta, eta banaketa Bizkaia osoan egiten dugu. Hemen, Gorekon, naturarekiko baliabideak oso garrantzitsuak dira guretzako, hortaz, kimikorik gabe ekoizpen ditugu gure produktuak. Bueno, hau izan da guztia gaurkoz, gure tipulinekin, Gorekotik, eta agurtzen zaituztet, beste bat arte, agur! Aupa Gorka, gora aire baratzak, eta gora ekoizle ekologikoak. Horrekin gaude, eta gaina horrei heldu behar dio, ez alda gala, Eskerrik asko eta jarraitu horrela guri elikatzen, eta ez guri bakarrik, gure lurrai, ez da? Besarka da handi bat, eta urren arte Gorka. Gurian jarraitzeko patatak ate ditugu hemen batata, egosita, zuritu, eta gero salteatu ingo dugu, ni dena txikitzen jungun estomatia bezala hemen sartzeko, eta zuen bakoitza zuen aliñoakin jarraituko zuen, bale? Beitu, hemen sartuko zuena da, galbertxiko horiek hemen puxketetan, eta zukin behar dezuna da, bertan haue bukatzitu zunean, dena bertan sartu, eta pistatxo bota behar dituzu, bale? Pistatxo beitu, aldituzu. Bota eta banaka txikitzea, bezka lan gehiek izango zen. Baina hartzen baituzu hola baitu, Aplasta. Oida, nabanakin hartzen dezu horrela, deiten dezu. Tak, golpetxo, venga. Eta hola jute zeatan nahi golpetxo kematen, bale? Top, no? Venga, hoi zure kontu. Eta zuk, inbiar dezuna da. Aliñoi amaitzeko, limoian birrindura bota bihar diozu, gero ziapia. Osoarena? Bai, osua, birrindura fundamentu emango jo, bale? Bixigarri, eta gero olioakin denan astuko zu eta txukun jarriko zu, bale? Eta guztia ere? Hori ere bai, guztia botako jo, bale? Hau ez. Bale. Olioa txorrota da bat. Bueno, bikote, lanak banatu ditugu, nik hemen nikotena dau txukun jarri gero salteatzeko bukaeran, eta bestean txikitzen jugunaiz esan deten bezala. Bueno, esan dezue, ostirala, larun bat eta igandia, osteburu honetan. Bai. Segun zerbait nahi dugu ikusi berezia egun bat edo bestia jun behar gea, edo egun danetan antzeko zerbait topatuko deo, edo nola dijoa historia? A ber, erakusketariak berdina dira, osea, elikadura, kosmetika eta beste zerbitzuak eskaintzen dituzten erakusketariak, osea, zupentzau, denda bat, 3 egunetan berdina dala. Baina programan gauza ezberdina daude. Eta aurten daukagu nobedade berri bat, leirek esplikako duguna, olioaren inguruan, eta hori superinteresgarria izango da 3 egunetan. Bai. Olioan inguruan, oliba-olioa edo olio desberdinen inguruan? Oliba-olioa. Oliba-olioan inguruan. Bai, oliba-olio ekologikoa. Bikain. Nik hor badakak gauza bat, gaina, behitu, biziteko sukaldari izan da, eta beti olioa eta hegoaldetik handa, jaenetik handa, ez dakit, eta ze baritate hona dakaun hemen Euskal Herrian arroniz baritatia, dala olio berezia, gorputzak, izango duzu, horrekin. Ze hona da. Bueno, nik esan dezan berduna guain zu bota, Leire, a ber, zeto bateko de olioa munduan. Bira, ikusi dugu azken urteetan, olioa beti izan dela arrakasta handia daukan produktua. Jendeak oso gustoko du, eta gainea, kalitatezko produktua asko baloratzen du. Orduan aurten,
10 bat ekoizle izango ditugu, jatorri desberdinetakoak, izango ditugu ere Nafarroakoak, baina, Espainia mailan Andaluziatik datozenak, baita ere Extremaduratik, Murtziatik ere, eta izango ditugu dastaketa gidatuak. Eta orduan, izango dugu dastatzaile profesional bat, eta honek dastaketa gidatuak egingo ditu. Orduan ezagutu ahal izango ditugu, bertan egongo diren olioen ezaugarri bereziak, zeintzuk diren dituzten aromak, eta pixkat beraien artean desberdintasunak zeintzuk diren, zein den oliba bakoitzaren ezaugarri nagusiak, orduan uste dugu... Pikuala igual pikatxoa dala, beste zamora hor, beste garomatikoa dia, batzuk igual berotasuna eta beste baino gehiago... Hori, eske mundu bat da, ardoen dastaketak bezala, baina olioaren dastaketa, orduan etorri beharko zera. Gaina asko, ez eskit olioa. Nire, olioa eta gatza, haindet, merienda haindet, ja. Egunero izango ditugu olio dastaketak. Bai. Egia esan, eske olio on bat, Prentxatua, diela berde, honek berde pizkal gaino, bestiekala berdia baino hori, mintan berdia, gero galtzen juten dira, azuk erosten dezu berde atxian, eta urte bukara, nola, virginak dira, naturalak dira, aditiboik ez dakaen, eta freskoan prentatu, kolore galtzen juten dira, bai. Niri ez diratea inbeste irauten orduan. Hori seinale ona. Ni noiz, ze olio ona, eta etxiako eta 3 pot erosiko ditut. Gaizki. Hoeto bat eosi eta geurrengua, eta freskoan egotia, eta berelekoan ondo mantentzia, bai. Eta egia esan, olioak dira, gain gauza onak, ez da, eta daneako erabiltzen deulako hemen gure sukaldetan gainea. Eta esaten duena, hartu berdiala, ere bai, hotzian, ez da? Esaten due olio virginiak prentsatua diena hotzian, gero perketzen baitugu bere propiedade galdu itaitula, ez da? Bai, bakoitzak badauka bere erabilera, nola baiteko erabilera egokiena. Zeta gehiago topatuko ditugu, hau berritasun bada, baina lehenoko mantentzen dianak zeintzuk izango dira. Adibidez, kosmetika tailerrak izaten ditugu, edo sendabelar tailerrak, adibidez, aurten garbinelarrea gongo da, eta gero Jakoba Errekondo ere bai urtero etortzen da landarei buruz eta zuaitzei buruzko ditugun dudak aklaratzera. Gero ere bai... Yoga izango dugu ere, igandean. Horretarako bai izena eman behar da, ze oso arrakasta handia daukan ekimena izaten da beti. Eta aurten Irene Alda izango dugu gurekin, bera Living la Vida yoga perfila dauka. Eta hori, igandean, etorri nahi duenak izena ematea, eta listo. Gero biomaterialen tailerra ere bai. Biomaterial, ze garrantzitsua gaur egune bai, modan jarri baino, nik usten dut garrantzia handia dakala, ez da, esaten du, bizigea, ez dakit, plastikozko, iala, pareta, ladrillo bastante ondo, baina zenbat eta eskau akriliko eta histori eta paetak margotuta, ez dakit. Produktu toksikoekin, azkenean, gero lehortu diala eta hor daudela, eta ematen du naturalak diala, baina ze hona da nola nik nahiko nuke, bustinezko etxe batean bizitzea, Ostra, dugu lastoa enkontratzeko tailer bat, hortan ere ikusiko zaitugu. Onda. Asko gustadez, asko gustadez. Ez, leheneko baserrik emengoa, zian, egurra harrilla eta... Lastoa, eta gaur egun... Ego zer gauza hori ezik. Bioterran, iraunkortasunarekin, jasangarritasunarekin zer ikusi daukaten tailer pila badaukagu. Eta hori, bakoitzak ere etxean, gauzak ere egin ditzazkela ere erakutsi nahi dugu, ez? Adibidez, xaboia garbitzeko, erropa eta garbitzeko, edo adibidez, dentrifiko bat ere bai egin dezakegu, eta, gauza guzti horiek erakusten dira. Gero, norbaitek etxean egin nahi badu, bikain eta bestela eraman dezakezu ere bai bioterran egiten dezuna zure etxera. Hor batzutan ematen sensazioa ere bai, egila da, gauza asko hobetu behar deula, eta txirrik atxarraka industrializazioakin hainbeste okertu zaizkigula gauzak, askotan dana gaizkiten deula, ez da? Ez dakit, sensazioa mekatxin da maz, eta hor duan, bai, pixkanak akun berdiala gauza hauek bai hobetzen, ez da? Taldaketak iten, baino, bai,
Kontzentziakin eta txukun, ez da? Bai, eta ematen ditugun pausu guztiak, zerbaitetarako balio dute. Eta gutxinaka, gero eta gehiago... Osea, ez da inor kastigatzen, ematen dira ideiak, ez? Aukerak eta jakin, bai. Zein dia beste arlokola... Beste elikadurakoak edo... Bai, elikadura aldetik anadez. Gaztak, egia da. Bai, gaztak izate dute. Bai. Eta gero adibidez, baude produktu ezberdinak, ez? Adibidez, hemen ondotik, oihartzundik, mutxa konbutxa dator, beraien konbutxarekin, gero Nafarroatik ere bai, beste produktore batzuk ere baita etortzen dira. Bai, estiarekin, nahiko presente dago. Bai, hori da. Zer joak hau. Gio garrantzitsua esan dezuen are bai, kosmetikak, horreti izan dut, gaizkite dula lana, no? Pasta, ostetako pasta, jaboia, mateu, erabili deula, ez dakit nola goden bizirikan, ez da? Erabili deun beste jaboi horiekin, hortzakotako pasta ez dakit zerrekin, guain eguzkitako kremakin ebai daude, kriston historik, ez da? Hombre, a ver, bizi gauz, baina jende asko. Baina batzuk uste dutare, bai. Baina beto, osasuntxuagoa. Sartzen baditu gure bizitzatarako, bioterrara. Ez dakitzen bat urte, ondo bizitzeko, ez? Hobeto bizitzeko. Eta askotan, igual, mantxa ateatzen zeguta ez dakik zeba, o gio liserik eta txarra azkauta ez dakik zeba. Hau danak kudiatu behar da, askotan, hau danak zuzentzeko, ez da? Bai. Osa, a ber, dana itea igual zaila da, baina, bueno, lagungarria izan daiteke. Ikusi ere bai badaudela beste metodo batzuk. Pixkanaka. Prisa gabe, baino pausa gabe, eh? Izango dugu ere dieta antiinflamatoriaren hori nahiko arrakastatxua da, gaia behintzat gaur egun. Bai, gai horiek beti dira, nutrizioaren inguruko gaiak, bai. Aurten Gabriela Pokobi dator, eta Lore Agirre ere bai, nutrizionistare izango dugu. Bai, mikrobiota beti da oso interesgarria, jende asko erakartzen duen gaia da. Dani uste danan azkenean dala neurrian, ondo, tamainaz, zatik azateko, aguakate hona da, eta jendea, ni egunero bi jateitu guain, bale, ahi. Ez dakit, aragia ez da inuna, eta zero. A ber. Ja, dana, bai. Neurria bilatu dira bizita hontan gauza ez da? Bai. Baina gero ere bakoitzaren ohiturak eta bizitan zehar ikasitakoa batzutan pixkat forma eman behar zaio. Eta hortako zabete zuen, laguntzeko, eta... Hori da, bai, bueno, gu eta erakartzen ditugun profesionalak, gu azkenean... Antolatzaileak eta... Baina, bueno, pentsatzen dut zuek bideo hortatik anjungo zatela, antolatzeko behar dela pixkat barrutik horrela izatea ere, bai, ez da? Bai, asko ikasten dugu, urtero, bai. Hori ere agorrela zan, Bai. Oso ondo. Betu, ni hauek hemen salteatzen nahi naiz. Eta hau pixka salteatuko ditugu, betu, eskai pixkatekin, komino pixkatekin, eta hau pixka tostatzen zegunean, zia zerba botako ditut, eta gero behar duna da dena txikitu. Vale, oso ondo. Bueno, earki goaz, vale, botako komino pixkatere bai, eta jungo geana da, honekin nutrizio zentura. Eta bertan ikasiko deuna da gaurre bai, lekaleak, ze mito arraro dauden, ze gauza kontatzen dian, eta gaurreak utziko dugu, errealitatea zein dan. Guazen ikastea eta guantxe gaude bueltan. Kaixo Joseba, gaurkoan Andrea Durangotik, honekin nutrizio zentrutik. Eta gaurkoan lekalei buruz hitz egingo dugu, askotan hitz egin dugun arren, gogoraraziko dugu ze propiedade dakoin, eta hitz egingo dugu hauei buruzko mitoi buruz. Lekaleak dira Fabaceae familiako landaren zati jangarriak. Eta zeintzuk dira, bertan aurkituko garbantzuak, babarrunak, tilistak, baba ezberdinak, adibidez azukiak, baina baita adibidez kakaueteak, lekak edota ilarrak izango dira lekaleak, landare jatorri horretakoak dira. Naiz eta guk nutrizionistek gomendioak emateko orduan, kakaueteak frutu lehorren familian sartzen dugu, bereien konposaketagatik antzekotasun handiagoa dakoilako, eta idarrak zaiak dira, segun eta freskuak badia edo lehortuak badia baten edo bestean zailkatuko dugu, eta lekak barazkien taldean sartzen ditugu. Lekaleak gure elikadurako landare jatorriko proteina iturri oso on eta beharrezkoak dira,
azkenean, esan moduan batez be, proteina iturri izango dira, baina horretaz gain burdina be eskaintzen dozkue, gogoratu hau aktibatzeko C vitaminakin batera, postre modura, laranja bat, kiwi bat, sartuta lortuko dugula bere xurgapena hobea izatea, vitamina iturri be bada, eta horretaz gain, zuntzetan aberatzak be, badia, gogoratu zuntza guk digeritzen ez dugun arren, gure esteko mikrobiota osasuntxu egoteko oso garrantzitsua dela, eta gainera, azetasun sentsazioa muten be lagunduko eskula. Lekalei buruzko gomendioari buruz iritzi ezberdinak egon izan dira, edo evidentzia ezberdinak, edo ez dakit lehen hau, nahiko kriminalizatuak zian, eta bereziki nutrizionistek argaltzeko dietetan askotan kendu egiten ebein, baina gaur egun ikusi da kontrakua, oso garrantzitsuak diala, eta guri plan asko orekatzen laguntzen dozkue. Gomendio orokor moduan esaten duna da, gutxienez astean 2 bider sartzea, baina elikadura patroi vegetariano-veganoetan ikusten duzuen bezala, beraien proteina iturri nagusia lekaletatik etorriko da, beraz egunero kontsumitzeakin be ez dau inungo arazorik. Lekalea kontsumitzeko modu ezberdin pila badaku. Alde batetik daku betiko modu tradizionala lekaleak ale osoan kontsumituz, baina gaur egun badauzku beste alternatiba batzuk izango diala lekale pastak, bai? Adibidez daku dilista gorriarena, garbantzuana, edota hilarrena, bai? Edota beste eratorri batzuk, tofu, soja texturizada, edota eura bezalakoak, azkenean sojatik eratorria egiten dianak, bai? Interesgarriena beti izango da lekalea osorik posible bada, baina hauek alternatiba egokia dira iturri hori nagusitza gurabu gure elikadura patroian. Eta kozinatzeko orduan, egokiena igual, egosita kontsumitzea izango dan arren, batzutan, berezikia berua egiten hasten den momentu honetan, lapikoko jateko gogo gutxiago izaten du eta entxaladan hauek gehitzea aukera egoki bat da. Esan moduan, egosiak beti be aukera hobia, baina bestela olako formatuek be erresten dozkuen entzaladak konsumitzeko modua izatea. Horretaz gain, gaur egun hainbeste ikusten dian humus edota horrelako pateak egiten dira bebai lekaleekin, eta gero bebai aipatzea, ja prestatozen lekale kontxerbak aukera egoki bat diala bebai. Azkenean, beraien osagaien zerrenda baldin badakoi ura, lekalea eta gatza, etxean egindako bezalakoak izango dira, ez gure mimo berdinakin, baina aukera oso egoki bat modu azkar baten lekale plater goxo bat prestatu alizateko. Eta esan moduan, lekalei buruz mito pila bat dauz, hasi gara lehen gomendioetatik, baina askotan hitz egin dabe bai, beraien proteina zalantzan jartzen da, ez? Bueno, zer da egia hor? Egia dana da, balio biologiko altuko proteina bakarrik garbantzuek eta sojak dakoila. Gainontzeko lekaleei balio biologiko altuko proteina izateko aminoazido bat falta esakoi. Hau da, konposatuetako bat behar baino kopuru txikiagoan dakoi. Baina, zerealekin batera konsumituz gero, lortuko duguna da proteina hori osatzea, bai? Eta beste mito bat askotan entzutena lekalei buruz, eta hasieran aipatu dutena da, gizendu egiten dagoia edo kontuz hauekin. Bueno, lehenengo eta behin azpimarratu behar duguna da, elikagai batek ez dako botererik ez argaldu ez gizentzeko, bai? Gantreiago edo gutxiago aumentatuko dugu gure gorputzean, balantzek bat kontutan hartuta, da gure gorputzak zer behar dauen, gastatzen dauena, eta sartu dugun horren oreka hori topatuaz, bai? Orduan, lekaleak alde batera izteak, ingo dauena da kontrako efektua. Itxiko dugu alde batera balio nutrizional oso interesgarriakon elikagai talde bat asetzen lagunduko eskuna eta gure elikadura orekatzen lagunduko eskuna. Beraz, alde batera itxi, askotan pentsatu izan duen lekaleak eta gizentzearen mito hori. Bueno, Joseba, hauxe izan da gure gaurko gomendioa Durangoko honekin zentrotik, eta gogoratu uda aukera superrona dala bebai lekaleak sartzeko modu fresko batean, eta hurrengora arte. Gero arte! Aupa Andrea, eta gora lekale guztia, gai ama, egia esan, udaran beti alde batea ustitugu, neguan batzuk, ni este jaten puskerra botatitutelako mekatzila, eman fundamentua honei, Bueno, jarraituko dugu gurian, mil esker, eta eman egurra lekaliei. Bueno, guk gaur, entxaladan erabili dugu, eta gordinikan, idea batzuk emateko, takio, jartzen du mexikarrak baitakoan gainean, da, era asko da, perfecto. Ez que hemen euskaldunak askotan hori gertatzea, goititugu gauzak, 3 eretara. Babarrunak. Ezta, arroza, beti arrautzakin. Ez dakize, honekin. Eta menga, huelta astea berriro astelenian, ez da? Pizka tindomatu behar da. Bestela eta perra oso triste geratzen da. Oso triste, dudik gabe. Bueno, jarraitu behar dugu lanian, hemen. Jarraitu botatzen piztatxok. Zuk, honek gajo kateatzen bakizuela gajito garbi-garbilak. Seguro bai. Bestela, nik aurrenengoen berdezuna da, hola hartu, bestian berdinain, gero ondo jarri eta garbitu aurrena hola, bale? Eta gero esango izun nazu, aurrenengo ateako izun nik eta gainontzeko izugatea, bale? Venga, hoi zure kontu, hemen, zia zerba botako ditut,
eta espeziagia hor dazka, eta gero dana txikitu behar dugu, bagoaz aurreaka. Bueno, eta badakita horten ere bai, bigarren eskuko gauzak egongo diala, ez da horreire indarra nahi diozuela eman. Bai, aurrek urtean martxan jarri genuen, bueno, ekimena txingoiko zerbitzuak jarri zuen eta bioterran egiten dute, eta da bigarren eskuko bizikleten merkatua. Bizikletan da, bale. Bertan erosi eta saldu daitezke bizikletak. Orduan, gure web horrian ordu hartzen duzu zure bizikleta ekartzeko, eta, bueno, kondizio batzutan egon behar da bizikleta noski. Claro. Eta azokan zehar, erosi daiteke edo saldu daitezke. Eta aste honetan zehar jasotzen ari gara Baita, bai batzuk ere ja jaso ditugu, eta hasieratik bizikletak izango ditugu. Ez que egundoko feria egiten dezu, pulamentuakin, da egia esan, ez da? Ez alda, estatu mailan ebai da erreferentia, ez da? Bai, azoka ekologikoen artean erreferenteetako bat da, eta gainera, adibidez, erakartzen bitugun erakusketarien artean, 150 baino pixkat gehiago, Euskal Herritik kanpotik datoz. Beraz, enpresak erakartzeko ere oso... Zeintzuk dia erreferentia guretzako mundu mailan ekologiko eta historia hoen ariran? Europan goian pentseko baino aurreatu daude? Gauza batzukin besteakin ez igual, edo... A ber, gure azoka azkenean da azoka mixtoa deitzen dioguna. Osa, alde batetik da bisitari ororentzat, eta horregatik egiten ditugu beste ekimen, paraleloki gertatzen dianak, eta gero bestalde profesionalentzako baitaren. Denda bat balin badaukazu, edo herboristeria bat, edo ekologikoa sartu nahi badezu, etorri barzea gure azokara, eta bertan izango dituzu produktu ezberdinak. Orduan, profesional mailan, bai, Europan badaude erreferentzia dian azoka batzuk, adibidez, Nurembergen egiten duten biofag, baina estatu mailan esango genuke bioterra izango dela hirugarren garrantzitsuena. Bat Madriden, Bartzelonan eta gero Irunen. Eta gero, ez dakit mundu mailan behira jartzen bagea, ez dakit japonesak, amerikanoak, australianoak, zentu dira honetan pizkat aurreatu dijoan. Ez que nik uste amerikanoa diala, industrializazioan frikienak, baina baita ere ekologikoan daude batzukola oso sartuta, ez da? Estremo guztiak daudean, ez da? Estremo guztian, esango genuke, bai. Ekologikoan kontsumitzen duena, seguro dana ekologikoa egiten duena, eta ez dakena, ez dukete, ez da zer. Ni okina izan da, dakit, okinen bat jarraitzen dut, bere larrek lantzen dituna, garia jasotzen duna, behaxetzen duna, ez dakit. Frekismo totalakin, ekologiko total, baina gero dago industrializazioan eta plastiko eta kimiko gehiena botatzen duen ogilare baian dago. Bai, nik uste dut Alemania bai dela referente. Alemania izango zen erreferentetako bat. Bai, gero hortik aurrera, klaro, ikusten ez duzen bat biztan dauden mundu mailan, orain Asian mugitzen da ere, ekologikoa, baina erreferente moduan nik uste dut Alemaniakoa, ez, Leire? Bai, esango nuke baiet. Bai. Ondo, bueno, eta badakite azoka hau, doainik dala, ez da? Bai junin behar dala, ganea ez dala horretu behar, parkina da hola... Bai, sarrerak gure webgunean eskuragai daude, bioterra.ficoba.org webgunean, eta gainera, doako parkina dugu, baina topoz etortzeko aukera bikaina dago. Eta hobeto eta esaten dezue, jende horreko trizkantzar parkina. Hori da. Dena ekologikoa, eta ni bakarrin ere kotxian niko gara. Topoz, hor daukagu, geltoki bat, zikoan, eta oso erosoa da, eta animatzen zaituztegu da noi. Eta hemen guen gajito kateatzeko, Gusten dezu nola da hemen txurilla daka, eta hemen txurilla gordu sartzen dut emendikan. Sartzen dut emendikan, eta ateatzen dut gajito garbila. Eta txuria hor. Eta txuria gero zanpatzen dezu, eta zukua bertara botako zu, bale? Hola, banaka jotezea ateratzen. Gero hau, bio irupusiten zain, da bertara bota ere, bale? Oso ondo. Bueno, hemen dana bideratutak, zagarra moztu berdenik, tipulina ere bai, gazta, eta bagoaz, laster, montaia egitea, bagoaz. Bueno, eta bikote, hainbeste gauza
landu ditugu, ez dakit, zeu utzi aldeu txintxilika, zeu seguru utzi deula. Ba, garrantzitsua da aipatzea, ba, etxean txikiak dituzten entzat, tailer eta jarduera pila bat izango ditugula bioterran, eta adibidez, ba, sormenaren inguruan, eta beti planeta eta ingurumena buruan izan da, ba, mural handi baten margoketa egingo da etxeko txikiekin, baita ekoizen tailerrak izango ditugu, hauek gehiago, energia berriztagarria, eta, bueno, pixkate gai horiek lantzeko, zer gehiago, mater museoeko aktiboak ere jarduerak izango ditu, eta, bueno, eta honi buruzko informazio guztia gure webgunean dago ere, egitaragua pestainan. Zenba jende espero da? Urtetik urteak egotak gehiago jutea jendia, o...? Bueno, ba, gu baditugu ja oso bisitari fidelak, eta... Egoten gara, 10.000, 12.000 pertsona bisita inguru izaten ditugu, bai, urtero, osoan, bai, badagukagu hori. Kantitantea handia da. Bai, jendeatzeko este buru hortan, bai. Bai, ze azkenean 22. edizia izango da, 21 urte daramatzagu COVID urtean baita ere antolatu zen, eta egia esan oso ondo jun zen, eta hori, bisitari oso fidela da, eta beti ere data berdinetan ospatzen den azoka da. Eta esan dezuena, bisitaria oso fidela da, baino, honen ideia ez da bakarrikan bisitari fidel hori, oia ekologikoa dan hori, bertara jutia, baizik, eta jende berria harrapatzia, ez da? Bai. Bai guretzako, eta bai gure lurrantzako, eta buelta guztientzako, ez da? Bai, hori da gure erronka, ze azkenean gure bisitari fidel hori, 20 urtetan zehar etorri izan da, eta beste bisitari berri bat ere erakarri nahiko genuke. Osea, azkenean badakigu jende gazteare bai oso kontzientziatua dagona planetarekiko, baina agian ez dute ikusten azoka batera etortzea interesgarra izan daitekela, eta hori da gure erronka esatea. Bai, begira, ez dira bakarrik elikagai ekologikoak salmentan egongo, edo azkenean pertsonak ere egongo gera bertan, eta ez da klik baten zerbait lortuko dezula, baizik, eta presentzialtasunak ere badaukala bere garrantzia. Ona. Bueno, hemen, ia dena txikituenik, beitu, zu leire, a toda leche zoazela, lagundu jazu, beitu, gazta honik pusketa batzuk gatea. Eta hau eta oso denera, no? Hone, entxaurra eta baina dana, naztu bihar denik, naztu, koet lehen da bizi, eta gero bota barazkitxo hau, ezatik, nazten baetan horrekin dana aplastatu ingo zaizkit, Botako etorniare bai, intxaurrak, hone ire golpe txiki bat emango jo. Bueno, Leire, nire baitxori txiki batek esan di, zure taperrak egundoko arrakastak adela, ez da? Lantokera jote zatenian, dana zure taperrai beira, ez da? Bueno, nireak bakarrik ez, baina, bueno, bai, maitasun nahiz prestatzen ditut. A ver, zein da taperroi hainbeste inbiri emate joena, Maialen, zein dia? Osea, nik uste lehire dela number one, osea, gainera kreatiboak izaten dira, eta hori bai, ez da... Batzutan, beste batzutan ere, gauzak azkar eta horrela prestatzen ditut, baina bai, saiatzen naiz, nahiko osasuntxuak prestatzen, eta lekalekin... A ver, esan bat, hola prestatzen desuna, hola earra horietakoa. A ver, earra, osea, nire klasiko bat bada brokoli, patata, egosia, eta arrautza hori ez da bat ere sexia. Bueno... Sexia, holako aliño bat hartzen badiozu, jazta, Hori bai, baina adibidez, orain udaberria eta udagaraian, horrelako entxaladak agian ez hau bezain polita, hau apuntatuko dut gero bulegora eramateko, baina horrelako gauzak egitea ere oso gustoko dut. Nik egia esaten detena da, guk adibidez, guk errezetak ematitugunak, eta azkenean ideiak ematitugu, eta hor batek esan, joi, nola bota diozu horrei zaharra, o nola bota diozu ez dakize. Hau da ideia bat, eta gero bakoitzak moldatu behar du, esan dezuna, o sasoikoan da ona, o etxian dakasuna, edo oregano ez badakazu, bota diozu tomillua, etxian dakaonakin. Hori da. Hartuko etena da nik guain ja hemen ontzia, eta ingo deuna da, beitu. Ez dakit dana sartuko egiten, zeratik asko indeu, baina bueno, ez dela gero taperra prestatuko dela maseko, gale. Hemen jarriko etena da, oinarrian, patata, ziazerbak, komino eta eskai pixkatekin. Vale, earra. Yumi. Igual lauentzako izango hau, nik usten dut, lauentzako bai. Gero ingo deuna da, entxalada bota. A ber, dana gehiak izango igual, ez da? Igual, ja. Saiatuko naiz, erdila baino gehiago bai bota berdiotela. Bueno, bikote, azteko eta behin, eskerrik asko etortzegatik, ohore bat da
olako gauzak eukizia hemen Euskal Herrian da gaine erreferentiak izatia. Eta jarraitu hor, egurrian, gudanok sano mantendu behar geha. Eta ez gu bakarrikan baizik, eta hurrengua ere bai utzi behar diola dana ondo. Eta lurrak eman korrak, eta itxasua garbilak, eta errekak, eta bar, ez da? Bai, hori da. Eskerrik asko zuei, eta eskerrik asko zuei. Hore bat. Bioterran gaude zain. Bioterran, gaude denok zain, bale? Ostira, larun bat eta igande hontan. Venga. 10:00-tik 8:00-etara, ostira eta larun bata, eta igandean 7:00 arte. Eta doako sarrera. Hori da. Bitu zema gauza hori. Dana ona launak. Antxala daue, bai. Ai, ama. Perezile eskatzen nahi zait, berde pixkat eskatzen nahi zait hori. Ai, ama, eharrein deuna. Itxura, Hau, goziali magazu, iruen artean jan, bakarrik ez, Hemen, eundoko entxala da, eta zuek anion gozatezei, nik esperut azaltzea. Bai. Agur lagunak.